Aurkezteko. Ekimen honen helburuak badira euskararen erabilera handitzea, euskararen jakintza ere handitzea eta euskararen aldeko jarrera indartzea. Erromatarrek jarri zioten zonalde honi, orain ba hegoaldea eta erdialdeari Ager Baskonun izena eta bada ba las tierras bajas de los euskaldunen. Herriko jendearekin elkartzen hasi gara, ikusteko zeintzuk diren hemengo jendearen aurnarketak eta beharrak, eta hori kontuan harturik, ba, ja ikusiko dugu ea zein ekintzak egin alditugu Euskara plazara ateratzeko. Herrigoraren kezkatzen, kanpainak bukatuko direnean, ea zer geratuko den zonalde honetan euskal gintzan. Eta horretarako, ba, aurre egiteko egora honi, sortu zen proiektu bat egiteko ideia, gero bere bide propioa izango duena. Herrigorako kutxetatik ateratzen den diru ekarpen zatitxo bat joango da proiektuen honetarako, eta gero saiatuko da ba, proiektu hau autonomoa izatea, baina momentuz harremana hori izango du Herrigorarekin. Chapter 2.